Bost. Zazpi. Zortzi. Bederatzi. Amaika. Amabi. Amairu. Amala. Amabost. Amasei. Amazazpi. Amazortzi. Hemeretzi. Hogei. Hogeita bat. Hogeita bi. Hogeita hiru. Hogeita lau. Hogeita bost. Hogeita sei. Hogeita zazpi. Hogeita zortzi. Hogeita bederatzi. Hogeita hamar. Hogeita hamaika. Hogeita hamabi. Hogeita hamairu. Hogeita hamalau. Hogeita hamasei. Hogeita hamazazpi. Hogeita hemezortzi. Hogeita hemeretzi. Berrogei. Hogeita bat. Berrogeita bi. Berrogeita hiru. Berrogeita lau. Berrogeita bost. Berrogeita sei. Berrogeita zazpi. Berrogeita zortzi. Berrogeita bederatzi. Berrogeita hamar. Berrogeita hamaika. Berrogeita hamabi. Berrogeita hamairu. Berrogeita hamalau. Berrogeita hamabost. Berrogeita hamasei. Berrogeita hamazazpi. Berrogeita hamazortzi. Berrogeita hemeretzi. Hirurogei. Hirurogeita zazpi. Hirurogeita zortzi. Hirurogeita bederatzi. Hirurogeita hamar. Hirurogeita hamaika. Hirurogeita hamabi. Hirurogeita hamairu. Hirurogeita hamalau. Hirurogeita hamabost. Hirurogeita hamasei. Hirurogeita hamazazpi. Hirurogeita hamazortzi. Hirurogeita hemeretzi. Laurogei. Ehun eta hogeita bat. Ehun eta hogeita bi. Ehun eta hogeita hiru. Ehun eta hogeita lau. Ehun eta hogeita bost. Ehun eta hogeita sei. Ehun eta hogeita zazpi. Ehun eta hogeita zortzi. Ehun eta hogeita bederatzi. Ehun eta hogeita hamar. Ehun eta hogeita hamaika. Ehun eta hogeita hamabi. Ehun eta berrogeita bi. Ehun eta berrogeita lau. Ehun eta berrogeita bost. Ehun eta berrogeita sei. Ehun eta berrogeita zazpi, ehun eta berrogeita zortzi, ehun eta berrogeita bederatzi. Ehun eta berrogeita hamairu. Ehun eta berrogeita hamalau. Ehun eta berrogeita hamabost. Ehun eta berrogeita hamasei. Ehun eta berrogeita hamazazpi. Ehun eta berrogeita hamazortzi. Ehun eta hirurogei. Ehun eta hirurogeita bat. Ehun eta hirurogeita bi. Ehun eta hirurogeita hiru. Ehun eta hirurogeita lau. Ehun eta hirurogeita bost. Ehun eta hirurogeita sei. Ehun eta hirurogeita zazpi. Ehun eta hirurogeita zortzi. Ehun eta hirurogeita bederatzi. Ehun eta hirurogeita hamar. Ehun eta hirurogeita hamaika. Ehun eta hirurogeita hamabi. Ehun eta laurogei. Ehun eta laurogeita bat. Ehun eta laurogeita bi. Ehun eta laurogeita bost. Ehun eta laurogeita sei. Ehun eta laurogeita hamairu. Ehun eta laurogeita hamalau. Berrehun eta hamabi. Berrehun eta hogeita zazpi. Berrehun eta hogeita hamar. Berrehun eta hogeita hamaika. Berrehun eta hogeita hamabi. Laurehun eta bat, laurehun eta bi, laurehun eta hiru. Laurehun eta berrogeita hiru. Laurehun eta berrogeita lau. Berrehun eta hirurogeita hamasei. Berrehun eta hirurogeita hamazazpi.